elkarrekin. Eta lehenik eta behin eskerrak eman etortzen medio guztiei. Azken batean goitzako zuen lana beharrezkoa daiko, azken batean gure mezuak gizarteratzeko momentuan, eta beraz eskerrik asko gure deialdiari erantzuna emateagatik. Gaur nolabait Getxoko alkatea bai, baina batez be Euskal Fondoaren lehendakari gisa aurkeztu nahi zuen aurrean, eta nirekin Mikel Arrastoa ere daukat azken batean Zizurkileko udaleko ordezkaria, eta gurekin, erekin Euskal Fondoaren zuzendaritzan lanean dihardun ordezkaria beste ordezkari batzuekin. Alde horretatik goberatu nahiko nuke Euskal Fondoa lankidetzarekin konpromiso garbia deko, 94 euskal toki erakundi garela, bertan Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuak daudelarik, eta baita Arabako eta Laster gainera Gipuzkoako aldundiak ere egongo direlarik. Gogoratu eta azpimarratu nahiko nuke ere, erakunde hauen bitartez Euskal Herriko sensibilitate politiko guztiak, Euskal Alderdi Jeltzaleak, Bildu, Euskadiko Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra gaudera presente Euskal Fondoan, eta baita ere azpimarratu adostasun klabean egiten dugula lan. Testua horrela esaten du adostutako adierazpena. Giza eskubidei dagokienean, pobreziari aurre egitea da gaur egun munduak duen erronkarik nagusiena. Munduko biztanlearen zati handi bat, 40% muturreko pobrezian edo bere mehatxunpean bizi da. Pobrezia ez da diru-sarrera kontu bat soilik. Baldintza duinetan bizitzearekin eta gizakiari dagozkion oinarrizko eskubide eta askatasunekin zerikusia du. Nekek garapenerako eskubideen aldeko deklarazioa onartu eta 25 urte geroago errealitateak munduan milioika pertsonen egoera giza duintasunarengandik oso urru mantentzea dela baieztatzen digu. Gozea sufritzen duten gizakien kopurua milioikoa izaten jarritzen duen bitartean, gero eta txikiagoa den gutxiengo batek sekulako ondasunak bilatzen ditu. Desberdintasuna lotsagarria eta moraltasun gabekoa da. Elkartasuna beharrezkoa da berdintasuna hori murrizteko. Gure inguruan ongizate estatuaren zutabea kolokan ikusten ditugun honetan, zein munduko beste tokietan. Elkarren artean lotutako arrazoi asko gaitik. Ondasunen banaketa zuzenagoa, aukera berdintasuna gizonentzat eta emakumeentzat, aukera teknologikoen guztiaren hobeago bat, naturaren baliabideen erabilera, arrazoiezko eta jasangarriago ondorengo gizartientzako bermeekin, demokraziaren sustapena, baliabide finantzieroen kudeaketa eraginkor eta justua, ingurugirakoaren zaintza eta babesa, oinarrizko zerbitzuak eskuratu ahal izatea, justizian eta elkar erantzukizunen oinarritutako harreman komertzialak eta bar. Euskal Herrian hazkunde ekonomiko eta garapen prozesu nabarmena ezagutu duen belaunaldi batekoak gara. Alegia, garapenerako nazioarteko lankidetzari lotutako ekintzen bidez, gure elkartasunerako grina gauzatzea ahalbidetu duen prozesua. Ez gaude, finantzia krisi orokorretan eraginez duen herritarren zati handi batek eta Euskal Erakunde publikoak bizi dituen momentu latzeratik at. Errealitate honetatik gertueneko erakundia garen heinean, gure herriaren arreta eta laguntza bermatzearen alde alegitzen gara, baina elkartasunaren eta garapenerako lankidetzaren fusgabeko ezabatzea suposa dezakeen muturreko jarreretan murgildu gabe. Errealitate berrira egokitu beharra dago, baina konpromisoak alde batera utzi gabe. Gozearen ezabapena, baliabideen birbanaketa, justizia, duintasuna eta askatasuna. Ekonomia krisia erronka handia erakunde ardura duten pertsonen konpromisorako eta borondaterako, justizia sozialeko eta elkartasunerako. Alde horretatik Euskal Herriko erakunde egiten duten ahalegina nabarmentzekoa da. Erakunde berriek herrien arteko elkartasunerakin bat egiten da nazioarteko lankidetzari zuzenean eragiten dion krisi global honi eman diezaiokegun erantzunik onena, parte hartzea aktiboa bultzatuz eta ekintza eraginkorrago batera bideratutako koordinazio ahaleginak sendotuz. Euskal Fondo alkartea gobernatzen duten helburu orokorrak 1986an ezarri ziren. Garai hartan udalean ordezkaritza zuten alderdi politiko guztiek hitzartutako sorrera akordioan. Hasierako adostasunura berritu eta eguneratu eginda alderdi politikoen eta lankidetzaren arloan diharduten gizarte eragileen artean onarpen handia izan duelarik. Gaur, orduan bezala,
Alkateok Euskal Herriko erakunde publikoei dei egiten diegu, lehenengo, zentralizatu gabeko lankidetzan agente aktiboen paperra har dezaten, garapenerako nazioarteko laguntza arloan lankidetzarako erakunde bezala hartutako konpromisoari eutsiz eta instituzio publiko berriak emisio honetan parte hartzera gonbidatuz. 2. Ahaleginak batu ditzaten garapenerako lankidetzara bideratutako aurrekontu ekarpenen bidez eta Euskal Lankidetza publikoa osoaren esku hartzeari koherentzia eta sakontasun gehiago ematera zuzendutako itun instituzionalak ezarritzaten. Eta 3. Euskal Fondoa Lankidetzarako Euskal Udal erakunden elkartea zar daitezen beren programetako autonomia eta herritarren identifikazioa galtzeko arriskurik gabe udalen arteko jarduera koordinatzeko eta elkarrekin egindako ekintzen bidez eraginkortasun eta efikazia handiagoa lortzeko, esperientziak elkartu trukatzeko, laguntza teknikoa jasotzeko eta bar.